www.radiocaccia.info. Neketsua izan da, buruazte asko ikudite du, baita ere lehenengo aldia zen horrelako proiektu batean murgiltzen ginena. Eta bai, azkeneko eguna arte burua usterakin ibili gara, milaka gartu pasatu ditu, baina bueno, orain bintzat areto hau eta ikusita, ba, pozez gaude. Bueno, batetik ikustu genuen historia bera harri-harria zela, fikziozko pelikula askoren historiak gainiten zituela. Baina batiz bat gertakariek duten larritasunatik impunitatea dagoelako eta gaurkotasun asko duelako. Ba, 2016an gu dokumentala egiten eginen bitartean kasua behin betiko artxibatu zuten, konstituzionalak ere rekursoa enpareo ez du onartu, eta orain Estrasburgoko bidea jorratzen hasiko dira, eta behintzat guztiz gaurkotasuna du gaiak, eta gaurkotasuna duen enean, ba, guk gai hori zabaldu, gizarteratu eta kontzientzia kritikoak sortu nahi ditu gai honen inguruan. Tú tienes un sobrino, ¿no? Y sí, pues cualquier día de estos, al ir a la ikastola igual le pilla un coche. Está claro, a ti, si chien, dana. Ba, ikustu zarrituak elitu da. Jende pilo bati ez ezan behar diogu, ezan izan behar diogu, beteta zegoelako, ja plaza guztia rezebratu zegoelako, eta kontzientzia bakarra pixkera egin gelditu gara, eta hor da, bueno, bintzera, gehu komprometetzen gara, ba, Iruñarriko auzo eta herri guztietan, ba, eman aldeak ira dozen azte eta hilateran. Joango gara gauzak lotzen eta baita ere publiko egiten era. Bai, Samoli, y abrieron fuego. Pocas veces se ven unos cuerpos con tal cantidad de impactos de proyectil de arma de fuego. Había un propósito, matar. Segundo propósito, matar con armas de caza. La juez, cuando sobresee, asume que de lo actuado resulta la existencia del delito, pero sobresee porque no aparece determinados las personas a las que se le pueda atribuir la comisión del delito. Un kigarria es sineste sina eta ikaragarria. Dokumentala izugarri gustatu zaidala. Asko gustatu zait, egia esan oso songine daula iruditu zait eta ikusten da lan handia daukela atzetik eta ongi, esan. Oso proiektu duina, gainera harritu nahuena da, inzuzen ere, ze sensibilitate izan dute hiru zuzendari gazte hauek. Bueno, pues ez nekien horrenbeste tiroak bazirela eta horrenbeste ba, ez dakit ze grina zegoen hiltzeko eta uste nuen bazela hori segada bat, baino detaileak ikusita eta hunkigarria nola hil zituzten eta nola dena astuta dagoen. Afera oso gogorra da, oso gogorra da. Eta depende nola enfokatzen duten edo gorrotoak edo zure sentimendu guztiak mugiarazten aldizute. Eta orduan ni beldur nintzen negar egingo nurelakoan asko. Baina modu objektibo batez enfokatuta egotean nik uste dut asmatu egin dutela. Bai, nik uste dut alde batetik ezagutarazteko eta beste aldetikan memoria, gure memoria guk sortu behar dugulako. Ez beste batek eta ez are gehiago etxaiak, ez? Derrigorrezkoa da, bai, eta zorionak ematen dizkit horrexegatik hain zuzen ere. Ez hautzen un kasue, baina egia esan gainetik edo haitzen dozo hemendik dandik honen gainen, baina iruditzu zoi, ba, egitan historie zehatz mehatz edo beren ondik norakoak hobeki ez hautzeko osongi daula kontatu eta osongi logratu edo. Bai, dudik gabe ez, gure iragana ez hautzea zergan ulertzeko eta nolako mundu egin nahi duen pentsatzeko, bai, iruditzen zait nahi taizkoa. Ordu nolako lanak, ba, oso beharrezko eta oso positibo. Pixo ondila izango ekin. Ondila eta beti gulatuko nahizela eta ez ditena superatuko. Por lo menos, no sé, yo creo que es el momento ya. Y si no, pues habrá que seguir hasta que algún día se reconozca y salga a la luz la verdad de lo que pasó allá. Igual de que eso se desangó y saquen, ¿no? Bueno, son destructores, vueltan. Badakigu zenidentzat gai honetaz hitz egitea
oraindik ere gogorra dela, bakigu esfortzu bat egin dutela dokumentalean azaltzeko, eta beraz guztiz eskertuta dago, eta askotan esan izan dugu horrelako gaietan askotan familien eta zenideen gain egoten dela karga hori, eta pixka bat guztu dugu gizartearen gain egon behar duela karga horrek, eta bueno, guk gure ikusentzunezko arroti geure ekarpena egin, eta bueno, pixka zenidei pixua arindu eta geuk motxila hartu dugu pixka bat gai hau gizarteratzeko. Oh, chop, chop, chop.